zer modu zaude? Gaurkoan, zuen YouTuber kanala egiteko 10 puntu garrantzitsuenak esango dizkizuet. Bat, gustoko zerbait egin, disfrutatu egiten duzun horrekin. Bi, naturaltasunez jokatu, sinesgarria izan dadin, hau da, zuek izan. Hiru, eman zuen ukitu pertsonara erabili, esaldiren bat, zuen bideo guztietan. Lau, izen eta logo erakargarri bat sortu. Ikuslearentzat begietatik sartuko den zerbait. Bost, zuzena izan. Esan behar duzun hori, zuzena eta argia izan dadila. Sei, efektu bereziak erabili, esaten ditugun mezuei indarra emateko. Zazpi, gidoi bat jarraitu. Aria ez galtzeko. Horretarako, aldez aurretik prestatua izatea, interesgarria izan nahi da. Zortzi, zaindu bideoaren kalitatea. Irudia, soinua, akustika. Agian, adibide hau, ez da horrena honetarako. Bederatzi, interaktibitatez jokatu. 10, zaindu grabazio zeta. Kontuz, atxekaldean agertzen denarekin.